Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur irailak 10 asteartea elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan hemen platoan Katalin Barberekin egongo gara, Nafarroako azoka ekologikoaren 9. edizioa aurkeztera datorrena. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1684 urtean Joanes Zuigaraitxipi hil zen, Hendaian jaiotako euskal kortsarioa. Urte batzuk geroago, 1953an, Italiako Piombino hirian langileak antolatu eta nazien okupazioaren aurka armak hartu zituzten. Egun berean, baina 1981an, Picassoren Gernika New Yorkeko MoMA museotik Madrilera eraman zuten. Eta bukatzeko 2003 urtean, Li Kung-wae nekazariak bere buruaz beste egin zuen munduko merkataritza erakundearen bilkuraren atarian. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostiralean, bardoak 2024 ospatuko dira Lesakan, Beheko plazan. Hor gu eta herrimaren matxinatuak taldeak lehiatuko dira bardoak Nafarroako taldekako bertso txapelketako lehen saioan. Arratsaldeko 7etan Lesakako Beheko plazan da hitzordua. Larunbatean, Musikadas jaialdiaren baitan, Ane Martija eta Nasker taldearen kontzertuak izango ditugu zentral aretoan. Ane Martija bakarlari iruindarrak eta Nasker Atarrabiako taldeak kontzertua egingo dute zentral aretoan Musikadas jaialdiaren baitan. Arratsaldeko 8etan zabalduko dituzte ateak eta sarrerak 10 eurotik aurrera eskuratu daitezke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Nafarroak 23 suizidio erregistratu ditu aurtengo urtarriletik ekainera. Osasunak 163 kode suizida aktibatu zituen. Kasuen 47%an emakumeekin jardun zen. 2023an 63 pertsona hil ziren. Argazki nagusian, Maribi Esparza Sanferminetako horma hobiaren aurrean dago. Titularrean, Maribi Esparzaren ondarea. Iruñeko zapiak balio dion tradizioa. Erdiko berrian, Lanbide heziketako matrikulazioen errekor historikoa. 16.615 ikaslek hasi dute ikasturtea Nafarroan. Beheko berrietan, alde batetik, Txibitek karga puntuak edatzea defendatu du Volkswagenen aurrean. Beste alde batetik, sexu askatasunaren aurkako delituak 10% gehitu dira. Jarraian, Munetan gazte bat sastatu zuen gizonak aurrekariak zituen. Hori koloreko berrietan, alde batetik Gabriel Perez Berreiro dugu. Honen hitzetan, publiko desberdinekin elkarrizketa areagotzea interesatzen zait. Bestetik, San Fermin txikik ez du ekitaldi erlijiosorik egitarauan. Azkenik, enoturismoak elkartuta. Eslabak eta Baigorrik elkarrekin lan egiten dute. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako lanbide heziketak errekorra hautsi du maila guztietan, 16.615 ikasle gaindituta. Matrikulazioak 137 hazi dira azken 5 urteetan. Argazki nagusian, Iruñeko Alde Zaharreko 186 ostatu turistikoetako 2, estafeta kalean. Titularrean, pisu turistikoen kontrola. Apartamento turistikoen elkarteak legez kanpokoak detektatzea eta lizentziak geldiaraztea eskatu du. Eskuineko berrietan, batetik, 23 pertsona hil dira aurten bere buruaz beste eginda Nafarroan. Bestetik, segurtasun pribatua Iruñeko gizarte ekintzako egoitzetan. Jarraian, gobernuak eta PPek indarrak neurtu dituzte Venezuelari buruzko kongresuan. Goiko berrietan, alde batetik Iruñeko zapia Maribi Espartzarentzat. Beste alde batetik Azkonarren erruz tuberkulosia duten behiak. Bukatzeko osasunan kontratua amaitzen duten 6 jokalariak.
Gara egunkariaren titular nagusian, estatu berriarekin aurrera egitea planteatu du Ortuzarrek. EAJ-ko presidenteak udazkenean alderdiekin erronda bat egitea erabaki du, beti ere estatua osatzen bada. EH Bildu akordio zabal baterako prest. Argazki nagusian, Israelgo misilek Siriako gerra frontea astindu dute. Israelek 18 eta 26 pertsona artean hil zituen atzo Siria erdialdean. Israelek 18 eta 26 pertsona artean hil zituen atzo Siria erdialdean instalazio militarrek aurka egindako erasoetan, Siriako lurraldearen aurkako operazio bortitzenetako batean. Erdiko berrian, Erkorekak gezurra egin zion ganberari agente batengatik. Eskuineko berrietan, alde batetik, Mikel Irujo Nafarroako industria sailburuaren hitzetan, beste tokiek bezala Europak bere industria babestu behar du. Beste alde batetik, dirutza handiek 6% ekarpena baino ez dute egiten ebeko kutxetan. Jarraian, Aitor Agirrezabalen analisia dugu, handien pentsatzea handiekin lehiatzeko. Amaitzeko, Pako Rokaren azken komikia euskaraz argitaratu da. Berriaren titular nagusian, eberen agonia luzea espero du Dragik, itzelazko inbertsioak eta erreformak egin ezean. Europako batzordeak eskatuta egindako lehiakortasunari buruzko txostena aurkeztu du. Argazki nagusian, ikusleak Euskal Jaiko ikuskizun batean atzo Zarautzen. Titularrean, 100 urte zarauztarrak festari lotzen. Ezkerreko berrian, itun ekonomikoaren itzala diada bezperan. Erdiko berrietan, EAJak aste batzuk barru hasiko ditu estatus berriaz hitz egiteko bilerak. Bestetik, Turkiako arazoak irudikatzen dituen film saritua. Eskuineko berrian, Arraun Lagunakek Efe eta Urdaibaik nagusi direla berretsi dute Kontxan berriro irabazita. Lorea Etxaberen hitzetan, liga irabazi ondoren Kontxa irabaztea ginga jartzea zen. Jon Unanuren hitzetan, kirol honetatik jaso dezakedan guztia jaso dut. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Aitziber kanpionen hitzetan, auzo kontseiluetan analisi konpartituak eginen dira gero eta politika publiko eraginkorragoak egiteko. Gutxienez urtean 3 aldiz deitu beharko dira auzo kontseiluak. Gai zehatzetan sakontzeko azpitaldeak sortzen ahalko dira. Udaleko kideekin batera auzoetako herritarrek eta entitateek parte hartuko dute. Konpromiso bat eskatzen dute, edukiz bete eta mesa minimo batez osatzea. Eskuineko berrietan, Goikoan 2024ko San Fermin txiki festek dagokieneko bere kartelak dauzkate. Irailaren 20tik 22ra ospatuko dituzte. Jai batzordeak ez du ekitaldirik antolatuko gaueko 12etatik aurrera, auzokideei eragozpenik ez eragiteko, eta egitarauan ez da ordainpeko ekitaldirik izanen ezta erlijiosorik ere. Bekoan, Iruñeko esietako lehoiaren ikurrak mantenduko ditu udalak. Belosoko esi berrian lehoiaren ikurra desagertu dela eta hainbat herritarrek kezka azaldu dute. Iruñeko udalak azaldu du esiak aldatu behar direla eta orain ikurra mantentzeko formula bila dabiltzala. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Katalin Barberekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, oso ongitazu. Oso ongi baita ere. Mila esker gurekin hitz egiteko ratutxo bat ateratzeagatik. Eta Nafarroako azoka ekologikoaren 9. edizioa aurkeztera zatoz, ezta? Hori da, bai, asteburu honetan ospatuko dugu. Eta zertan datza azoka ekologiko hau? Bueno, Nafarroako azoka ekologikoa bada ekoizle eta Nafarroako sektore ekologikoaren topagunea, asteburu oso batez, urtean behin egiten dugu, normalean irailean izaten da, eta bada Nafarroako sektore ekologikoaren erakusleioa, ez? 37 ekoizleek baino gehiago parte hartuko dute edizio honetan, ostiraletik igandera arte Noaingo Zentzumenen parkean.
Eta esan bezala 9. edizioa da, urtero ospatu egin da, noiz hasi zen? Bai, urtero ospatu egin da, 2015-etik, azkenean hasi zen, beharra zegoelako, pixkat sektore ekologikoak, ez zen horrelako azokarik antolatzen, bakarrik ekologikoa zena, ziurtatua. Orduan, pixkat merkaturatze bide labur bat bezala gure ekoizleentzat. Orduan, orain dela 9 urte hasi zen ospatzen, eta ordutik urtero ospatu da. Bai, egia da, hasieran egiten genuela autobus geltoki zaharrean, bertan andenetan, eta orain dela 4 urtetik, aurten izanen da ja 4. urtea, Noaingo Zentzumenen parkean ospatzen dugula. Eta zergatik aldatu zenuten kokalekuz? Alde batetik Iruñean eta Iruñeko erdigunean ospatzea oso estrategikoa iruditzen zaigu, azkenean hor zentroan gaudelako ez, eta Iruñeko autobus geltoki zaharra horretarako ere topagunea badelako, eta geltokiren ondoan ere gaudelako, baina gero bestalde ere iruditzen zitzaigun oso merkatua kalera eramatea, eta hain zuzen ere parkera, edo Zentzumenen parkera dela oso parke polita, oso atsegina, oso emblematikoa, eta beste inguru bat dagoela, eta orduan Noaingo udalarekin harremanetan jarri ginen, eta haiek ere oso ongi hartu zuten ideia, eta oso ongi hartu gaituzte beti, hasieratik, eta hor ospatzea ere beste apustu bada, bai begiratu behar dugula gehiago eguraldira, azkenean, baina egia esan urte 3 eta orain aste honetan 4. urte hauetan oso ongi atera da, eta eguraldia gutxi gorabehera lagun izan dugu ere edizio guztietan. Eta kokapenaz aparte, zer nolako bilakaera izan du 9 edizio hauetan? Alde batetik ekoizleen bilakaera, gero eta ekoizle gehiago ere parte hartzen dutela, eta ere urteekin, badela ere urteroko zita garrantzitsuena ere Nafarroan, sektore ekologikoaren merkatu bezala, eta kontsumitzailearen artean ere dagoeneko badela azoka erreferente bat, azkenean urtean behin egiten dugu, baina asteburu oso bat da Nafarroako ekoizpen ekologikora edo dedikatua, eta ez bakarrik merkatua, baizik eta bete dakagu gastronomia gunea, geltokiren eskutik, baita ere tailerrak, hitzaldiak, dena nekazaritza eta beltzaintzaren inguruan, edo pixkat horren inguruan ere hausnartzeko eta sensibilizatzeko, eta Nafarroan daukagun ekoizpen ekologiko handia erakusteko, eta dakagun ere dibertsitatea, bai ekoizleen aldetik eta bai ekoizten eta elaboratzen diren elikagaien aldetik. Orduan nik uste dut gero eta erreferenteagoa dagoela, jendeak gero eta gehiago ezagutzen duela, eta jendeak ere gero eta apustu handiagoa egiten duela bertako elikagai ekologikoak kontsumitzeko, azkenean hori ere badela pixkat gure helburua bai. Eta zerbait aldatu duzu, esan ez, ez du honek ez du funtzionatzen, goazen aldatzera eta beste modu batean egitera? Kokapena izan da aldaketa nabarmenena, eta nik uste dut hor ere asko irabazi dugula, eta gero egia da urtero ere egitaragua desberdina dela, eta beti saiatzen garela zerbait berria egiten, eta urtero ezakit matematika edo gai bat izaten. Orduan adibidez iaz izan zen agroekologia, aurten izanen da azoka txikientzat edo bideratua esan nahi dut, pertsona guztientzat, eta pertsona guztientzako jarduerak egonen dira, baina bai keinu bat egin nahi zaie aurrei eta txikiei pixkat txikiak direnetik sentsibilizatzeko ere gai honetan elikaduraren garrantziaz.
eta gero bai beste aldaketak agian konturatu gara hitzaldiak eta horrelakoak ez dutela hainbeste funtzionatzen azoketan, baina bai tailerrak, orduan tailer gehiago egiteko apustuak eta pixkat bai gauzak agian entretenigarriak edo bai pixkat horrelakoak. Eta zer esan nahi du ekologiko hitzak? Ekologiko hitzak esan nahi du, ekoizpen modu bat da, eta natura errespetatuz, naturaren zikloak errespetatuz, eta ongarri kimikorik erabili gabe, ekoiztu eta elaboratutako elikagaiak dira. Badago, Europar Batasunak badu araudi bat honen inguruan, elikagai ekologikoak ziurtatzeko, eta azkenean da eredu bat horrela ekoizteko. Eta ze garrantzi daukate produktu hauek guretzako eta planetarako? Alde batetik gu zaintzen gaituztelako, eta gure osasuna zaintzen gaituztelako, eta ez bakarrik guk, baizik eta baita ere lurra, ez? Eta lurra errespetatuz, eta gainera biodibertsitatea sustatuz, ekoizten direla, hau da ez dela bat ere agresiboa lurrarentzat eta lurra zaintzen dutela. Bai. Eta behin erosi behar ditugula, nola identifikatu alditugu elikagai hauek? Elikagai ekologikoak Eurostoaren bidez identifikatzen dira, bada osto berde bat, izarrez egindako osto berde bat, eta etiketan azaltzen da. Orduan, hori bilatzean, etiketetan, horrek esan nahi dut, araudi honekin ekoiztu direla, eta elikagai ekologikoak ziurtatuak direla, bai. Eta jendeak orokorrean kontsumitzen ditu produktu hauek? Gero eta gehiago, bai. Nik uste dut gero eta gehiago dagoela hausnarketa bat ere gure gizartean, zer nolako elikagaiak ekoizten ditugu, nola ekoizten dira, nork ekoizten dituen, eta gure lana ere bada, edo horretan ari gara saiatzen edo pixkat zerbait aportatzen, garrantzitsua dela elikagai ekologikoak kontsumitzea, bai lurrarengatik, bai gure osasunarengatik, baina baita ere bertakoak izatea, ez? Esan nahi dut, pixkat bilatzea beti kilometro zeroa, hemengoak izatea, hemengo ekoizleak laguntzeko edo haientzako horren aldeko apustua egiteko, ez? Orduan, uste dugu, gero eta kontzientzia gehiago dagoela, egia da, oraindik lan handia dagoela, eta batzutan elikagai ekologikoak ez direla hain eskuragarriak, baina horrelako azoketan ere oso aukera ona da horrelako elikagaiak eskuratzeko, eta baita ere ekoizleak ezagutzeko, hau da, elikagaiei ere aurpegia jartzeko edo ikusteko ere, nork ekoizten duen, nola ekoizten duen eta non ekoizten duen, ez? Pixkat izatea ere kontsumitzaile eta ekoizlearen arteko topagunea eta hitz egiteko honetaz. Eta badaude produktu batzuk garrantzitsuagoa direla ekoizatea beste batzuk baino? Azkenean guk ere ezakit apustu egiten dugu elikadura osasungarri eta jasangarri baten alde, orduan ez da batzu garrantzitsuagoak direla edo ez, baina batzuk gehiago esan nahi dut, barazkiak ekologikoak izatea, lekaleak ekologikoak izatea, ezakit azkenean hori bai delako gure elikaduraren oinarria, ez? Izan beharko litzateke behintzat, ez? Orduan, hori ekologikoa izatea eta bertakoa izatea, bada oso garrantzitsua, edo haragia ere ekologikoa izatea, ez? Ikusten dut horren aldeko apustua egin behar dugula. Esan bezala, azoka asteburu honetan ospatuko da, ostiraletik igandera, eta ze programazio izango dugu? Bai, hori da.
Azoka ostiral arratsaldean hasiko da, 5:00, baina aldez aurretik egia da ostegunean izanen dugula lehenengo saioa edo lehenengo hitzaldi bat, pixkat aurre azoka moduan. Izanen dugu oso hitzaldi interesgarri bat, Elena Corrales nutrizionista eta biologoaren eskutik, eta berak esperientzia handia du elikagai ekologikoekin, eta hitz egingo du pixkat elikagai ekologikoak eta osasunaren arteko loturaz. Berak 40 urte baino gehiago lan egin du osasun zentro pribatu bat du, eta horretan pixkat sakonduko du zer nolako garrantzia duten elikagai ekologikoek osasunaren mantenuan eta baita ere berreskuratzean, eta ere ez kontsumitzeak dakartzan ondorioak. Orduan, berarekin hasiko dugu, hori izango da ostegunean arratsaldeko 6:00, Iruñan izango da, Iruña Herriko Mankomunitatearen egoitza nagusian, eta gero ja, hurrengo jarduera guztiak izanen dira Noaingo Zentzumenen Parkean. Ostiral arratsaldetik, igandera eguerdira arte. Orduan, 3 egunetan izanen da merkatua, bai goizez eta arratsaldez, eta gero izanen dira hainbat egia esan oso egitarau zabala daukagu, bai tailerra, pomada, landare ekologikoekin egindako pomada bat ere ostiralean arratsaldean, ere izango ditugu ekoizleekin dastaketak, haien produktua aurkezteko eta dastatzeko, txikientzako ere hainbat jarduera eginen ditugu, pixkat elikagai ekologikoak deskubritzeko eta tailer batzuk, eta gero beti bezala ere bakagu haientzat txikieko zona deitzen dioguna, dela asteburu osoan zehar egonen dela hor zonalde bat haientzat jokuekin. Eta larunbat goizean ere artisau lanbideen erakusketa bat egin dugu, hau egia da zerbait berria dela, eta honekin nahi genuena da nekazaritza eta abeltzaintzaren ofizioekin, artisau ofizioek duten lotura edo pixkat horren muestra edo erakusketa. Eta orduan izanen dugu saskigintza eta saskigintza tailer bat oso interesgarria, baita ere, zura zizelkatzearen inguruko erakusketa txiki bat eta forja ere izanen dugu. Gero ere, kontzertuak ere egongo dira, ez da? Bai, hori da, asteburu osoan zehar bai kontzertuak eta DJ-ak izanen ditugu, bai goizez eta arratsaldez, hau izanen da gune gastronomikoan. Gune gastronomikoak geltokik eramanen du, eta bertan zerbait hartzeko, edo pintxo bat, edo bokata bat jateko parada egonen da, eta nola ez, dena izanen da ere Nafarroko elikagai ekologikoak. Eta hori da, aisia sustatzeko, edo zertarak, zein da honen helburua, kontzertuen helburua? Pixkat girotzeko, azoka guztia girotzeko, azkenean kontzertuek eta musikak ematen dute giro paregabea, ez? Orduan, Noaingo Zentzumenen Parkean alde batetik egongo da hor merkatua, eta gero bestalde gastronomia gunea, horri lotuta ere egonen da kontzertuak eta musika, azoka eta espazio guztia girotzeko, eta gero beste alde batean baita ere esandakoa, ez? Tailerrak eta erakusketak. Eta bisita gidatuak ere egingo dira. Bai, hori da, bai. Azkenean Noaingo Zentzumen Parkea oso handia da, eta badu historia eta baita ere txoko polita asko, ez? Eta ezagutzeko txoko polita asko. Orduan, Noaingo Udalarekin elkarlanean antolatu ditugu 2 bisita gidatu, bata
larun bat eguerdian, 12:00, eta bestea igandean, baita ere ordu berean, eta pixkat, ordu beteko bisita da, Noaingo udaleko teknikariekin, pixkat parkea arduratzen den profesionalekin, pixkat parkea ezagutzeko aukera, eta bai, hori egia da gomendatzen dugula oso bisita polita delako, eta ez da berdina parkea ikustea bere horretan, oso polita dela, eta pertsona batekin joatea eta erakustea, eta pixkat zentzumenekin ere adi egotea, ez? Parkearen izenak esaten duen bezala. Eta zer egiten du berezi parke hau? Bueno, nik uste dut zentzumenen parkea dela, ez? Orduan oso lotuta dagoela zentzumenei, eta ez dakit ere bere garaian egin zutenean oso proiektu berritzailea izan zen, ez? Eta 35.000 metro karratu baino gehiagoko espazioa da, eta baita ere ez dakit birika bat, ez? Edo Noainen edo Iruñerrirako horrelako espazio publiko bat izatea, eta oso gozagarria da. Nik uste dut hortik paseatzea, hori ikustea, eta eta hori ezagutzea, eta Nafarroako azoka ekologikoa bertan egitea guretzat ere bada oso, bezakit nik uste dut lekurik egokiena edo aproposena, bai. Eta zer nolako harrera izaten dute edizio hauek? Azokaren, azokak egia esan oso harrera ona duela, eta betire tailer guztiak betetzen dira, eta jende asko pasatzen da, eta gero, guk azkenean hau egiten dugu ekoizleek saltzeko, azkenean hori da helburua, ez? Gure ekoizleek eta Nafarroako ekoizle ekologikoak izateko parada, haien produktuak eta haien elaborazioak saltzeko, eta betire bada azoka bat oso gustora daudela eta asko saltzen dutela. Orduan gu ere horrekin oso pozik gaude, eta gero kontsumitzailearentzat ikuste dut ere badela oso topagune polita, goiza pasatzeko, arratsaldea pasatzeko, edo egun osoa pasatzeko bertan, ez? Ere oso espazio handia delako, eta badagolako ere erosteko, zerbait jateko, edo behintzat paseo bat emateko toki polita bai. Eta zer da zuek asteburu honetaz espero duzuena? Bueno, pixkat esandakoa izatea ekoizle eta kontsumitzaile eta herritarren arteko topagune bat, ekoizle ekologikoek saltzea, eta disfrutatzea ere, eta jendeak ere pixkat hori hausnartzea, kontzientzia hartzea, zer nolako garrantzia duen horrelako elikagaiek kontsumitzea, zer nolako garrantzia duen ekoizleari berari erostea produktu bat, eta ez agian beste supermerkatu batean erostea, eta azkenean izatea, pixkat Nafarroako ekoizpen ekologikoaren festa bat, edo horrelako topagune bat, eta elkargunea, eta gainera uste dut eguraldia ere lagun izanen dugu, orduan oso asteburu polita izaten da, eta oso giro polita egon da edizio guztietan, eta aurtengoan nik uste dut ere hala izango dela, oso mimo handiz antolatzen ari garelako. Ja bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, zerbait ahaztu zaigun? Ez, pixkat, gonbidatzea entzule eta ikusle guztiei, asteburu honetan parada baldin badute Noainera gerturatzeko. Nik uste dut oso plan polita dela. Eta, gure programazio guztia gure webgunean ikusi dezakezuela, navarraekologika.org helbidean, eta bertan ere, tailer batzuentzat izena eman behar da. Orduan horretan, hor dago informazio guztia, eta hor ere webgunearen bidez izena eman aldutela. Eta gero, azokaren sarrera doakoa dela. Eta parkera sarrera ere doakoa dela, orduan goiza pasatzeko edo eguna pasatzeko, hori ostiral arratsaldean, larun bat goizean eta arratsaldean eta igande goizean, ordu 2:30 arte, bertan izanen garela, 37 ekoizle baino gehiagorekin.
Bueno, Katalin, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta ea zer moz joaten den asteburua eta azoka. Vale, mila esker. Zuri, agur. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea hodeiak eta euri kontuak gutxitu egingo dira orduak pasa ahala. Ipar isurialdeko zenbait lekutan euria txikia egingo du noizbehinka goizean, baina arratsaldean atertu egingo du. Hodeiak ere ugariagoak izango dira goizean eta ipar partean, eta ostarte zabalak irekiko dira arratsaldean, batez ere hegoaldean. Alabaina, hobekuntza txiki hori ez da nabarituko temperaturan. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta giro freskoarekin jarraituko dugu. Maximoak 20 gradu ingurukoak izango dira. Arratsaldean, giro goibela batez ere egunaren bigarren partean. Goizean, ostarte batzuk ireki daitezke ipar partean eta euria egiteko probabilitatea txikia izango da. Hala ere, kostaldetik hurbil dauden lekuetan ez da baztertzean zaparrada bakanen batzuk egitea. Arratsaldean hodei gehiago eta euria espero ditugu Kantauri isurialdean, batez ere arratsalde gauean. Ia bazter guztietan bustiko du eta Kantauri isurialdean euria ugaria izango da. Temperatura maximoak ez dira ia aldatuko. Haizeak hasieran mendebaldetik joko du eta eguerdi inguruan ipar mendebaldera aldatu eta zakartu egingo da. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.